Taxoareko zerran barna oinez ibiliko gara Natura 2000 sarean dagoen Izaga mendia ezagutuko dugu, Elo eta Iarnotz herriak bisitatuko ditugu. Gaurko ibilaldia Taxoare zerran barna egingo dugu. Haseran, Noain alderagan, zerraren puntu altuena zapalduko dugu eta ibilbide zirkularra egiten berriz ere Taxoare herrira bueltatuko gara. Herritik atera eta berehala aurkituko dugu Noain markatzen duen seinalizazioa. Kasu egin eta pista horren barna murgilduko gara. Kaixo, atzean dugun hau Izaga mendia da. Gaurkoan bisitatuko dugun Natura 2000 sareko gunea. Aurre Pirinioetan kokatua dago eta bakarrik ageri da Izaga ondoa, Untzitibar eta Ibaigoiti artean. Nafarroako biodibertsitatearen adierazgarri diren hainbat habitat natural eta basa flora eta fauna aurkituko ditugu bertan, baina hauek ikusten saiatzeko hobe hurbiltzen bagara.
Trinitate egunean, Izaga ondoko erromesek tunika jantzita, Izaga mendian dagoen San Miguel ermitara igotzen dira. 12. mendeko eliza hau, mendi tontorretik oso hurbil dago, eta behatoki paregabea eskaintzen digu. Pirineoak ikusteaz gain, Iruin herria eta Agoitzaldea ikusteko aukera dugu bertatik. Gaurko saioan, Elo mendiko edo Iga de Monreal baita ere ezagutzen dugun mendiaren inguruan dauden herriak ezagutuko ditugu. Mendi hau, Erdi Aroan, Nafarroko erregeen ehizagune bat zen, eta berez hemen inguruan ditugun herrien artean, baita ere Elo edo Monreal izena duen herria daukagu, eta herria, nahiz eta hirigune txikia izan, hor zaukaten Nafarroko erregeak bere gaztelua, eta baita herriak bazaukan judotarren auzo txiki bat, baita moneda egiteko ahalmena edo eskubidea zaukaten, eta gero baita hemen inguruan badaude herriska txiki batzuk. Oraintxe bertan, Elo mendiaren kaskoan gaude, berez hemen daukagu Santa Barbara baseliza, eta Elo mendiak 1289 metro ditu, ez zen Pirinoak izanen, baina bai Pirinoaren sarrera, nolabait ere. Gainera, ez bakarrik Iruñan bezik eta ia Nafarro osoan ikusten den mendia da. Eta hemen kaskoan baita ere baitugu hainbat antena, hainbat eta telekomunikazio, irrati, telebista eta errepitoreak. Nere atzean Eloko herria daukagu, eta alde batetik daukagu bai herria eta gero ja mendi tontor bat, mendi tontor txiki hortan hor zegoen Nafarroko erregeen gaztelua.
ibilbidea Taxoareko zerran gainetikan gaten denez, alde batetara eta bertzera ikuspegiak ditugu. Alde batera Monreal Goiga, Aitzondo, Alaitz, bertzera Iruña, Iruñerria, Taxoare, Arangurengo Bailara, beraz ikuspegiak ematen dizkigun ibilbidea. Larre eta sastrakadiek eremu zabala hartzen dute, dibertsitate biologikoa handia azalduz. Sastrakadien artean, genista sastraka eta ezpediak dira nagusi, eta eguzkialdean azeri mahatsak eta izpilikuak ere ikusi daitezke. Zorte pixka batekin zenbait hegazti harrapari ikusi ahalko ditugu. Hoien artean, arano beltza, belatz handia edota hontz handia egongo lirateke. Baso hauen babesean animali ugari bizi dira. Hegaztien artean okil beltza da aipagarriena, baina intereseko beste hegazti asko ere badaude. Mirugorria, arrano txikia eta zata arrunta dira adibide. Ugaztun hegalariak ere ikusi dira, saguzar espezie desberdinak bai daude. Arizti eta pagadien artean isilik gelditzeko aukera baldin baduzue, 11 animali antzemateko aukera izango duzue, baina beti ere isilean. Saiarreak ikustea errezagoa izan daiteke, tamaina handikoak izateaz gain, hemen dugulako Nafarroako kolonia handienetariko bat. Izagamendia kontserbazio bereziko gunea da, eta baita hegaztien babesgune berezia. Bi eskualde Mediterraneoan gaude, eta beraz, hemendik topatuko dugun landareria klima idorrekoa edo erdi idorrekoa izango da. Hala ere, ez da izango topatuko dugun bakarra, eta mendiaren iparraldean eta ipar-mendebaldean batez ere topatuko ditugu Kantauri eta Pirineo aldeko landareak ere. Eloko sarreran, Erdi Aroko zubi ederra hau aurkitzen dugu, berez hemendik pasatzen da Donejakue bidea. Erdi Aroan, Nafarroko erresumaren garaian, Nafarroko erregeak Donejakue bidea bultzatu zuten. Donejakue bidearekin batera, baita frankoak eta judotarrak ekarri zituzten. Frankoak artisagonak ziren, judotarrak berriz merkataritza bultzatzen zuten, eta hau dena nolabait ere bultzatzen zuen Nafarroko erresumaren ekonomia. Horregatik, hemen adibidez daukagu bai Donejakue bidea, eta baita garai batean bazegoen ere judotarren auzo bat.
Taxoareko mendizarraren puntu garaienean gaude. Orain, buelta egiteko, etorritako ibilbidetik egin beharko ditugu metro batzuk, gero eskuinera hartzeko eta zuzenean Taxoarera jeisteko. Horrela, buelta zirkularra geldituko zaigu. Jada, Taxoareko herrira bueltatu gara eta hemen ematen diogu ibilaldiari amaiera, baita saioari ere. 7 kilometroko ibilaldi egin dugu eta 150 metroko desnibel positiboa. Ibilbide erresa, hirian inguruan eta adibidez familian aurrekin egiteko ibilbide aprosa izango litzateke. Besterik gabe, bertze saio bat arte. Mendian gora goazen heinean, basoak agertzen dira. Agerian gelditzen diren arkaitzaren beheko aldean, ariztiak dira nagusi. Goikaldean berriz, pago basofiloek iparralde eta iparmendebaldeak dakarren hezetasunari atxiki egiten diote bizi irauteko. Beraz, Izagak menditxango bikaina eskaintzen digu. Naturaren aniztasunaz gozatzeaz gain, bista ederrak ikusiko bai ditugu hangoitik. Gu gaurkoz bagoaz, baina aurretik Aragako bidea jarraituko dugu. Hurrengora arte! Hemen dugu Eloko eliza, Natividad Donaren eliza, baina eliza honek nahiko historia berezia dauka. Azmentan, Erdi Aroan, hemen bi eliz ziren, hau da, bat bestaren ondoan, bat San Martin de Tourseko eliza, eta berzia Natividad Donaren eliza, eta ja 16. mendetik aintzin bi elizak elkartu zituzten. Obrak eginta ondoren, bi elizak lotu eta gaur egun eliz bakarrak daukagu.
Eta hementxe daukagu Eloko gazteloren errestuak. Orain dela gutxi, indusketak egin dituzte, eta hemen gutxienez ikusten alditugu bai gazteloren sarrera, bai dorretxoak, baita arresin aztarnak, eta dorre nagusiaren planta baita ere, planta borobila zaukan. Nafarroko erregeak hemen zaukaten beren gaztelua, berez bazaukaten gaztelu pila bat, baina kasu honetan hemen bereziki gaztelu hau erabiltzen zuten hemen ondoan zaukatela bere ehizagunea. 1521ean, Nafarroko konkistan, gaztelaniarrak gaztelua suntsitu zuten. Elomendiko oinetan Jarno zerritxoa aurkitzen dugu. Erritxo txikia da, baina bertan aurki dezakegu Erdi Aroko eliz eder bat eta batez ere Erdi Aroko dorretxe bat. Dorretxeak eta gazteluak 16. mendean, Nafarroaren konkistan, suntsitu zituzten gehienak, eta kasu batzuetan dorretxeak edo gaztelu guzia suntsitu beharrean defentsak kendu zituzten. Kasu honetan, ikus dezakegu nola garai batean gaineko aldean bazitzen almenak edo defentsa ezberdinak eta defentsa hauek suntsitu edo kendu zituzten. Eta hementxe, Jarnotzeko herrian bukatzen dugu gaurko saioa. Bertze bat arte. Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du.